gure kabina Laixiar erratien Batu zaitez gugaz batera Iepa, haupa entzuliok, bagatoz beste behin entzungo zinuen moduen, gure Laixia erratiko Laixia hartzen magazin honegaz. Oen gue ja, 18. Saio da, apurke beti zaten dugu moduen, baina bueno, bagoiz aurrerantza. Da bueno, gaurkuen hainbat gauza dekuz komentetako, egunean behin, erle baten historizak, zornotzako historiza bat, maiatzeko gauzak. Baina dan honegaz hasi aurretik, guzteko jaten hemen maikide guztizeke agurtzie. Haupa unai, arratzaldeon. Haupa arratzaldeon, Aimar, zelan gaur, gidari lanetan. Gaur ondo, ja apur bat, entrenamendu apur bategaz, ja tranquiltxu hau, Galoiek hartzen. Bai, apurke. Haupa, Irati. Hola. Zelan gabiz bai, Irati? Zelan hasti, ondo? Posik. Ondo. Berriro grabetan. Gogotxu, ez da, Irratire barriro? Bai. Ondo. Eta, azkenien hemen dekogu, Maitane? Hola, arratzaldeon entzuliok. Arratzaldeon, Maitane, zube gogotxu zatoz, gaurkuen? Bai, beti. Irratiren beti gogotxu. Da bueno, aipatzeko hemen dekoguz, beste hainbatkide, Asier, Ander, eta gure tekniku hemen bere birrien. Haupa, Ander, hemen entzun dozue, Ander bertan dauela sinale. Eta azteko, hasiko gara igual, gure egunean behineko historiziaz. Bakizuen moduen egunean behineko talde bat dekogu, Laixia erratikue. Bertan hainbat persona gauza punta dute. Eta jakin deizuen, azten da barriro, ezta? Bai. Denboraldi barrize, ezta? Bai, data barrize dau. Así que juen berotzen eta aurre denboraldirako entrenetan, hemen pila kargauta zibi basuntue eta pike eske gaoiz. Hori, ekarrikus barriro gure tope bost txarrenak onena. Hori da, barrizek dauzen, ez? Bizkat, gente barria ikusten dugun rankinetan. Azkenak kainak pagau eta horre gauzok. Hori, kainak eminda mozuez? Beno, ez dakit. Azkenak. Bueno, azkenak izan garenok, engu esfortzue eta enguen zailtuko gara, egunero, egunean behin betetan. Eta hemen degot egunean behineko, trasti hemen daue abizu edo, maiatzan 3 hasten da, 7. denboran dizedekeia da, eta iraupena 10 asteko izango da, gitxi gora bera. Así que hemen deku zailo barrize, beste barik, jumiko gara. Atorren astelenien orduen. Hori da, urrengo astelenien. Bai. Eta bueno, aipatzeko dekogun beste gauzatxo bat, Zornotzan izin dizen gora beran inguruen, ez dakiz ozer entzun dozuen. Bai, entzute. Hori, Zornotzako badauan gaztetxe bat, edo leku okupau bat, Zornotzako gaztiek eta Munarri izeneko lekue. Eta bertan desalojo arrisku bat edo egon izen da, antza, ez dakit, aste honetan izen da? Bai, araño izen zan ez da? Bai, usto bai. Hori? Zer? A ber, Maitane? Nire burue pixkatu horrenetan nabil. Ez dakit, araño neda batzu izen zan. Ustot araño. Araño izen zan. Araño izen zan. Atzo egon zan beste historia. Hori da. Jakin deizuen entzuliok, Zornotzan badau Munarri izeneko gaztetxie, eta bertan desalojo arrisku egon izen da, jundi bertara Zornotzako municipalak, ertzainak, eta, desalojo arrisku edo egon da, baina antza bertan familia bat egon da biziten, así que ezin izen dabe sortez, ez, zebezein. Eta atzo egon zan elkarretaratzie, arratzaldeko 8etan, ez da? Gure elkartasun, ez da, Munarriko kide guztieri. Hori da. Besarka da bero bat eskaini guretzegu, Munarriko kide guztieri, bertan bizian familizieri, eta espero dugu horre jarraitzie. Ataraskopena. Aldara, denpora luzerako. Bai. Bueno, gai hauea aipatute, erlien asuntu ekin gotzego? Bai. Entzuliek bate gure osbini kontestuen edo? Bate jakingo dau, baina ez dakit antzako. Desgarri zeu, Bota, Unai? Sarri biziketan gabizenok aukiten du ohitura bat. Hau esabalik aukiteku, Eta Valentzian historio kurioso bat pasau da, erle bateaz. Aimarrek komentauko eskusizen da abizenak. Bai, bantza, erle bateri esker suertau da notizizi dau. Aurrekoen irakurre gainoen da. Pentsau izen du, irratire ekarteko, interesgarri izin aldala, ez? Antza, Ramon Pérez izeneko falangista bat, Falange Española y de las Jones-ko partaide sana, bizikletan junzan, unaik esan da duen agozabalik, eta sortez, erle bat sartuiako naguen, eta, antza, zulora junta. Pikau biher izen dotxon leku horretan, eta beraz, emetik agurreta hore erle maiteari, erle antifasista maiteari, lan ederra egin dozu eta. Bai. Hori da. Bat gutxiago munduan, jaun Andre. Haupa, tekniko. Epa! Toma! Topera, tekniko.
Laixia erretitik, besarkada bero bat erlientzako, eta bere familia guztiari. Familia guztiari, besarkada bero bat, badakigu erle baten galera, ez dela sekule gauza on bat, baina bueno, behintzet, ez, sozer positibo izan da, así que bueno, horre txiku, erlien asuntu entzuliope jakin da izuen. Eta bueno, sarrera oneri amaieratzu ja emoteko, aipatzeko bizer, zapatu, ez da gizuk igual entzulio gaur entzungo dozu edo, baina bizer zapatu, maiatzan bata da, langileen eta langile klasien egune, borroka egun bat, eta, bueno, ez dakit interesa edokingo zuen, baina, bueno, bertan dauz elkarretaratziek, Durangon, goizeko 11etan Andramari Elizpien, dau gazteon lan eskubideen gidaren aurkezpena. Aurkezpen txikitxo bat ingo dabe, gaztien prekarizazioegaz eta loturiko informazioegaz. Eta, bueno, interesgarri izango darikuen, pasatzen dutxugu informazio hau. Ernaik eta LAP sindikatu eskainitea izango da. Eta hostien, amabiterrizetan, Andramaritik gazte blokearen manifestazio bat edo ongo da, ez? Maiatza batien, langile klasiko partaidu guztizek, pur bat borrokan aiteko. Eta etorkizunengo langile epe bai izango garen, ikaslio, ikasliek zaio. Hori da. Ikasli epe, langile klasikuek izen altzarien ez edo izen aldien ez bebai, danontzako, ez da? Jubilau epe bai, danak, langile klasiko danak. De 0 a 100. A 101 igual también. Hori da, eta bueno, gai hau izteko edo, ekarri dugu kanta bat, Txilen Kilaya puntaldiek, 1973en atara bien, El Pueblo Unido jamás será vencido abestiz ekarria bien, eta bain LAP sindikatuek antza egonda olako kanta bat euskeratute, eta deitzen da, herria batua, inoiz garaitua. Así que beste barik, abesti hona baizten zaituegu, eta bain txarte. Bueno, hemen entzun dugu LAPek eskainite herria batua inoiz garaitua abestize.
Da, bueno, aipatzeko gaur irratire melau etorri gara, busti, Eurixe izen da goti bera, hemen itxidu dana bustitxe irratiko estudizu eta dana, eta bueno, espero da egun, eurrengo egunetan eguraldizia obera jutie, eta horretarako hemen dakargu aditu edan Unai, bere tartigaz, dana isorta tropikala. Hau parratzaldeon Aimar, hau parratzaldeon laizierkide guztiok, mailean zaudetenok eta irratiaren bestaldean zaudetenok, bueno, edo YouTuberen bestaldean. Danak, entzuten dozuen dan hori. Bai, ondo aipatu dozu, gaur eguraldi naziz jaukin jogu, eguraldi naziz ez aparte fresku bai. Eta komentago egin tendentzia aldaketa argi bat egon dala eguraldi zen. Txartoa kostunberaute egon garela esango neuke azkenengo egunetan, temperatura epelak, egoaizie eta enparauek. Ze ondo egon garen gu, berotan eguzkiten. Eskertu dugu, bai, egiz esan, eskertu dugu, baina ni pentseu landaremuek eta landiek eurizok eskertuko dauzela, Esango neuke aspaldi baten ganora zeuririk egin barik egon dala, eta egun okazin jauena larrei bez, baina bueno, pizkate ingurue fresketako lehen izen dala, Bai, beti izan eta, Eurixe bierrezku dela, baina ni personalmente etxate asko guztetan, ni neix jau, deguzkizia, baina bueno. Etxako guztetan, baina gero inguruek berde eukite guztetan jako eta, Bai, hori egizela, bai. Nire amamak esaten sopa si sorber no puede ser, orduen, Ona hori, ona. Ba, oize, Azteien repasto txiki bat engu, hasi eguzkitzu egin zan, baina fijau esari egoizetan freskura kontu gaudun baino zen, Bai. Goizien goiz jaiten sarienok, freskura kontu igeriko zeinu esan. Hori, berrira junda, jota isostute, dardaraka. Hori, eta gero berdi zen, epel da kipula moduen kapak enduen bide. Hori. Da gero, azti aurrera juenda lainotzen, da atzoia hasi zan, eurikontuek eta hau da besti eta hasi zien, Da igeriko baino bai, iparraizi sartu zan, eta eurikontuek hasi zien pizkanaka. Da gaur besta inbeste aukinu, gaur ganera freskura kontuek, 11 graduko maximak, eta, bueno, bai, ja... Txaketak barriro. Bai, txaketa barriro, negutu ez dut esango, baina, bueno, martxo inguruko eguraldiz izien maiatzen gauzen honetan, Bizi horren maiatzak bat, langileen egune ondo aipatu egun moduen, giroa freskotik joango da, temperatura nausizek haundizenak 12 inguruen ibiliko die, eurizengo dau, eurize eskuzabal hartuku, gure inguruek bideu eta... Orduen bizi Unai, manifestazioera jute zarinok, aterkinero txuazkerue, bale? Aterkinero txuazkerue. Preparatu. Gori. Eta ganera, aipatu gure zere hartuetan, atmosferako kota altuetan, aire hotza sartuko dela, eta Pirineuetan 1500 metrotik gora ero, edur pizkat ikusi egin, Aizkorrita Gorbeitzako puntan igual matasan bat bai, baina zuritzeko lehen ez da itzengo, Da gero, domekan atertzen dago goizien igual pizkate euratu leike, baina atertzea eta argitzea dengo dau. Eta astelena eta martitzenak argizek, espero duz, Argizek eta aterri, vale? Asti ondo azteko, eguzkia porra ikusti. Baina aterri egotiek ez dago esan gure, freskura kontuak ez duzunik eukingo goizetan, Goizek garbi eratuko di eta goizetan freskura kontuak eukinguz, baina, bueno, eberdi aldera, manga motzien ez dakit, baina, bueno, jersefin bat azibildeko beste bai. Ondo. Da gero, asterdik aurrera, ondinon egun asko di emetik eguaztenera, baina, bueno, emoten da pizkate barrio nahazterengo dagoela, baina, bueno, kongo gara egunez egun ikusten, beti izan duen moduen. Eskala profesionalak, ondino afizionado naran. Emon azte batzuk. Da, juen zaikie, kanal ofizialetan, Zoz herrik uste. Nik uste, laizia erratizi entzunde da isorta tropikala tarti entzunde, nehiku deko gule, jaketeko segura lehenu da. Kanal alternatibo gara, baina batzuetan aserta hoien du, osak, gure jarraitu, Fiabli gara, eguneko unien, así que... Ein kasu unairi, gure uraldi prezinu eri edo, aurre ikuspenari. Esan doa modern unaik, urrengo astera begire jantzi zuen txaketak, aterkin egerun aldien badespada. Ez, urrengo asteri begirez, asteburueri begire. Asteburueri begire. Astelen da martizena, aterri eta denpora ona. Ni hemen zuen zailo hilita. Goizetan fresko eta berrizetan epel, kipula eguraldize, kapak eta kapak. Hori. Ba beste barik. Nire sentimenduak adierazteko nean Betiko arazo eta ikara kantu anitzak
ezazu alboratu beldurra. Burua usten batut barnean, nire sentimenduak adierazteko nean. Betiko arazo eta ikara kantu anitzak, espakotutan pertsona ikusteko orduan. Gazte izan ezazoret, osatia izan, bizitzako ezazu alboratu beldurrak. Izan ezazoret, osatia izan, bizitzako ezazu alboratu beldurrak. Zureak, erabakiak izan zaitezu ez aldatu irizpideak. Egin ezazu zure barnean dituzu nahiak eta sentimendu guztiak. Bueno, entzun du gure Isorta Tropikala saioko eguraldizien aurreikuspena, Unain eskutik. Eta bueno, gure laixi hartzen 18. magazin honegaz aurrera jutekotan, nik ekarri dutzuet, Unai Irati Maitane, erronkatxo bat. Astu orduko Bota. aipamen txiki bat egin gure neuke, Bota, aurrera. gure sekzio ofiziala eta internazionala bezabaldu dugunez, eta Isorretako mugetatik be entzuten gaituenez, gaur saludo berezi bat bialdu gure dotziet laizia irratiko entzule garaitarrei, eurek eskatute, Jo, garaire beldu da, Garaire beldu da. Bai, horregatik esan dut gure sekzio internazionala bezabaldu dugule, Badakizue, zabaltzen gauzela, eta gure garaiko herri zenidetuari be... Sortziar nauzoa ez, baina herri zenidetua bai, eta... Garaire be, garaire eta inguruko herrizetako entzule guztieri gure agur bat, emetik, Hori da, laixia irratitik. Gure uinak diela, ostia, Eltzen die garaire bai, Jarraitu gure uinak astintzen eta zuen laguneri bezan laixia irrati entzuteko, eskertuko da beta. Beitu garai dauela, da ara beltzen die uinek, Así que kontuz, ojo, cuidado. Arteniko txalo zaparra. Eskerrik asko. Bueno, da, lelokeri honen ostien, Beste bat. lehen zaute moduen, erronkatxo bat ekarri dutzuet, zuentzako, Unai Irati Maitane, tekniko, Ander da Asier, zuentzako, eta baite entzulientzako. Eta bueno, azken aspaldizien, bakigu moduen, COVID-an asuntu gaitik, triste gabiz danak, ezta? Hor gabize musuko egaz, nasobuku egaz. Nasobuku altzuen, tabernak eta itxite, ez teku denporarik ondo pasetako, juergatxue botateko, dantzan hileko aldaka mogitzeko. Eta gaur dakargun erronkatxue da apur bat jarrit egoteko. Aipatuko txue. Zuek, entzuliok, etxien zauziela, jarleku baten ipini hor, tente, kieto parau. Tente edo jarrite. Jarrite, alba da. Jarrite, baina artez, ipinite. Eta... Orduen, hankak ezin diago nik gurutzatute?
gur zuen moduen ipini, baina egon gustora, zuen aulkizien. Da aulkizien ipini, eta oin ekarriko dutzu egoz abesti batzuk, eta erronki eurrengoe da. Saiatu, aldakak ez mogitzen eta dantzan eziten. Hori zego da, ekarri biogun erronkie. Ekarri dugu lau bat kanta, erronka honegaz azteko, eta bueno, azteko, nik iztoaz kantak aipatuko, ingotolako deskribapen laburtxo bat, eta bueno, lehenengo kantie, dantzatu beharrez dozuen kantie, alba dozue, hori da erronkie. Izengo da, Gala Risato abeslarisek eskainitekue, 1986 izen ekarria ben artista honek bere lehengo kantie, eta oso ezagune izen da bai Frantzian, Belgikan, Italian, Espainia, Israel, Brasil, Grecia eta Dinamarkan. Así que beste barek jarri zuen jarlekuetan eta saiatu dantzarik ez egiten. A ber, hemen jarritxe gauz, saiatu ez mogitzen sormaldak eta aldakak eta ingurukoek. Oina hasi geran tranquillo, baina gera apurtzen da benien. Entzulio zuepe, jarritxe, mantendu hor, aldaka mogidu barek. Abesti honek erut nozte goizeko bostetan zulo bez batera, Zelako goguek, Horako juerga gaun bat arrapau eta, goizaldeko ordu txikiten aldaka mogi dute. Hau pateniko. Ego negur. Venga! Zelan doi entzule, lortu da zu geldirik egotien zure jarlekuen, ez dugu uste. Seguro zabizela dana emoten zure txien, zure familiako egaz edo txien bakarrik zauzela bebai, aldaka mogitzen zabizela, badakigu. Batez be bakarrik mazauz, Ja erronki guztiz galdute deko zue, baina beste 3 aukera mongotzu eguz, aldakak ez mogitzeko. Barrio ben jarri zuen aulkizien, eta tekniko egizten mozku ondino ez, baina aipatuko urrengo deskribapena, kantiena. Urrengo kantie Gypsy Kings taldiena izango da. Sonatzeit. 1987 atara zen auren albune Gypsy Kings deiturikue. Eta oso kanta ezagun bat okia bien, ez dakit entzungo dozuen, edo entzungo zinuen, edo ezagutzen dozuen. Eta barriro be, saiatu zuen aurkizetan geldik egoten, dantzan egin barik. Tekniko, entzungeike? Ia, krik-krik entzuten du. Karo, abesti honek intro luziedeko. Ai. Ia ba, ia zuek hemen jakin deizuen, irratizien hemen egonda agenti aldaka mogitzen, Ezin izin da geratu. Ezagutzen duzue. Unai, Irati, Maitane. Gitarreo. Tiki-tiki. Ia, momentuz geldi gauz irratizien. Teknikue barre ez dau. Llega sin esta manera, no tiene la culpa. Zenba biderengo zinuen jantzan kanta honegaz batera. Unai gezetu da. Iratia Maitane pentsetan dabiz, baina momentu datorren nien, dantzan hasiko zari, seguro. Zelako temazu. Antxoki ere ematen dozte. Bai, antxokiko momentu, Porque mi vida yo la prefiero vivir así. Zela doi entzule, geldirik seguru ezetz. Aldaka mobitze, majarraitu, venga tekniko, monegurre. No te da perdón de Dios. Tú eres mi vida, la fortuna del destino. Zelan doi erretu, Galdudot. Lehenko abestiak batez be, lehenko abestiak puntxe dukon, baina bigarren honek unairi be goratu dutxe, antxokeko epokak, Horre, jantzan... Sardinak latan moduen egoten genenien. Lotza barik, aldaka mogitzen, gora eta bera eta... Antxokisen marejadi egoten zaina, marejadi. Bai. Mar revuelta, andone izpuru bezango aleuken moduen. Marejadilla, Itxaso bizia. Zelako epokak, falta motaten du, zelako jurga botati olako abesti llegaz. Eta bueno, tekniko urrengo kantara jungo gara.
urrengue erronkatxue, zuentzako, hau uste dute ezingo zuela pasau. Geldirik egon basari oinarte zuen aulkizetan, seguro oin ezingo zuzela aldakak geldiri mantendu. Zehoin dakargu, Sash izeneko artista bat, alemana da bera, Sasha Lapesen izenikue, ekainaren 10an jaiozan, 1970 Neteral Alemanian. Eta, bueno, oso ezagune da besti hau, beste barik tekniko, entzungike. Saiatu geldirik egoten. Beste nivel bat. Vámonos al viaje para buscar los sonidos mágicos de Ecuador. Ecuador. Petxe naranja garaia. Entzuliok, imaginetan zaitu egoia zuen etxietan dana emoten, kriston juerga goguegaz, falta botaten du, Ecuador kantiegaz, Antxokizen be topera, kaini eskuen da Ecuador, aldaka gora eta bera. Bueno, da nik uste dut ja, erronka hauia galdu dozuela, hemen maiku eia galdu dugu, baina, bueno, entzuliope seguru zuen etxietan galdu dozuela. Eta, bueno, olako erronka improvisau oneri amaieri emoteko, azkenengo kanta bat dakargu, txaban hemen ekarriot laurpena, egia topena duten. A ver, mobilen nahi begitzen hemen, gora eta bera. Bueno, esto de se lortu. Seguro. Ondo preparatute, Ronki, Oso ondo. Bueno, azkenengo kanta hau, seguruenik danak esetuko zue, seguro dana mondo zula nos kantu hau entzuten. Euskal Herriko edi haurek, eta beste barik, barriro besandoko moduen, saiatu geldirik egoten zuen aurkizetan. Animo entzuliok! Noste txosetara goizeko seire. Hori, hori. Abesti honega izten zaituego, animo erronkiaz, eta saiatu geldirik egoten alba aldin bata.
Bueno, entzuliok, espero dugu gozatu izena, gure erronka hau. Nire irratikidiek derrigortu nabe parkamena eskatzen, gaztea irratizeri, parkatu gaztea irratia, guztiz plagiatu dugu zuen tartetxo bat, baina, bueno, jodidu. Da horrenguen etorri hona. Eta, bueno, gure laixi hartzen magazinegaz aurrera juteko, hemen deku Ander, karrizku barriro be. Hola, que hay? Hau parratzaldean, zera karzu gaurkuen, ranking show tarti eguel. Ba, claro, zuzara mengidari, ez da? Epa. Ja, bueno, beste barik, pasu emongotzegu Anderren ranking show tartieri. Teniko? Aupa, laixiarren zule. Hemen ator, gogotzu gaurko honetan, ez beste behin ez, gaurko honetan, hemen esan da, oiko kide arrunt edo segundako kide moduen, ganera. Gaurre... Hostia, autoestime jodite Anderrek, que lekuek endutxe eta ea triste, Ander. Ander, mesedes. Talde bagarata. Zozer gurena esan sarrean, ez dute minez preparaute eta hori urteinate. Ander, urrengo saiorako, zeuri emogotzu testigu, zeuri dari urrengoen. Ez dakit. Bai. Bueno, bardin da, ni hoi naz ranking showko gidari eta, bueno, esplikako guzardan gure saioe, jake beste asko ez dugun hori eiken, nik eineko, barrido. Eta rankingei buruz, ingo da berba, izena ino moduen, ranking batzuk ikartiko daz, astero edo saioa urten amakotxien, eta, bueno, batzuk celebriago egitzengo die, beste batzuk ezein celebriek, eta, bueno, gaurko hontan uste pizkat lukrau ingo gaiela. Ekarreko ranking bat, gauza hain ezaunek estin ranking bat, eta ez dakizu ez, gaur egun oso modan dauz kirola asko, bai futbola horre azkenien atletizen finala. Eta oin txirrindula hitza behor dau ez, giruen atietan gauz eta hor da biz gogor, baina nik ekarretaz 8 kirol esan guratxuek edo entzunek ez dien 8 kirol ekarretaz. Eta ia ezagutzen dozu esan, inoz parte hartu zuen. Vale. Bai, esango nuke, kirol minoritarizuek izango dira honek. Eta aurreko astien eskainoen esan, baina bai, nik astien esan enbiot. Mundokristal.cometik atarotasunek kirolak. Eta berak dinoenetik, kirol honek, Iberiar penintxulan Portugal kendute. Vale. Arrapa duzu, Beste dana. Iberiar penintxulan Portugal kendute. Hor jokatu alda, eta jokatu alda era federatu baten, oso era formal baten. Vale. Eta, bueno, nik sekul ez jolastu neko deportietara, baina, bueno, batera bez. Izan batera bez, Eta, bueno, kuriosu die, eta, bueno, esango gu euretako bazin dan, eta ia ezagutzen dozuen, edo idariko zuen, lacrosse. Lacrosse idatzitxe, bigaz. Nigori entzute? Niri entzute bai. Pelikuletan da entzunde badeket nik. Bai. Nik entzunde ustez bai. Hori palon bat azero jolasten da, ero ez da. Bai, egin zuzen bai, palo bat puntan res txikitsu badekona, sare txiki badeko. Amigo, bai. Bai, eta, bueno, pixkat, futbolan estiloku da, baina hainkakin eta jolastu barik, da gomazko disko txiki bat. Disko edo pelota edo ez da gizenan. Disko bat? Disko epin joan, bai. Eta talde bidauz. Eta, bueno, estrategia ezberdinen arabera, bueno, asuntu da, gola sartzi, Bai, baina asuntu da hori, esan dute moduen, palo bat eta sare txiki bat. Porteiz ja dau, eta portero eta guzti? Ez dakit porteroik. Ustot porteroik ez dauela. Portero bai. Osa, talde bako txin 10 pertsona dauz. Ez dakit zelaiek zemat neurtzen dauen. Ez dau ipinen hemen... Hokekian estilokue, ez da? Zelan? Hokekian estilokue, holan. Ez, asuntu da, pilotak edo disku horrek ezin daula lurrik ikutu. Claro, Airin sarien jumida. hartu biozu, ez? Hori da. Bai, jauzen. Ezin dau, eta sartu biozu abestien sarera. Bai. Ez dakit atezeinik dauen, ez dauen, baina, bueno, nik sekulo ez dut entzun, eta... Nik ikusi dut, bai, pentsan dut. Bueno, ez que... Ez dakit holan akordo handiri, baina pentsan dut, badauela, atezaino porterua. Badau. Pentsan dut. Bueno, inori dudan magalitzen baiatzu edo, bakizue mundokristal.comen sartu eta lukroset jegoeto, zenik laburpen txikia dino kirol bakutxetik. Eta beste kirol badakat, da honek disc golf. Disc golf. Bai. Eta barrido esangot. Golfa disko bategaz, esan da hori. Disc golf, bai. Bai, hori gartozku burure behintzat. Basuntu dala saskibaloi eta golfan arteko nasketa. Saskibaloi, Nahiko
nahiko gatsa zundu. Nik enaben ondo ulertu, argazki bat egon hor da, argazki jazbe, enaben oso ondo ulertu, baina zen. Iberiar penintxulan Portugal kendute jolastu albada kirol honetara, ekarri mi gurera. Eta, bai, hori minda, saskibaloia eta golfan arteko nasketa bada. Eta frisbee bat, urrinetik botabi da, eta saskian sartu. Eta saskiara, Zergatik da. argazien agertu zenetik, saskile bastante handize da. baina da zer ikusi ero zardeko frisbee batek golfagaz da... Golfa urrinera bota Nik biozuleko. da, baina... Nik ez dakit. Eta saskizek eta baloncestoa saski bateko lako. Nik enotzen. Saskize hor, bai... Nik erotzen zentzunik hartu momentu bat emez baina zen, jode, hau seguramente, Disc golf. federa basko gongo danez, igual zu jaingo zula ni baino gehiago, ez, ni besta. Puta dire. Hori da, zuk hartzen duzu, ez dakit, palo bat ezingo da, golfien da, hartzen duzu hori, eta bota gizu frisbee bat, Palo bataz, frisbee bat? Bai. ez dakit, golfa bada, palo bat egon miko da, edo. Edo igual ez, eskuaz bota, Igual eskuaz, baina urrin bota biharko zu, ez dakit. bai asko lan dugot nire tarte hau, bai, gaten da. Bueno, hausnarketarako momentu, eta ondo. Hori da. Bai. Duda badauz, gero azkenin barri daitxetuko zein dan web horrize, eta sartu hor eta ikusi. Hirugarren kirola, hau ezagune da, nik hau ikusiot, eta gehien bat nik ez da, amerikanuen pelikuletan daulan ikusiot, eta Eskoziarra da berez kirol hau, curling deko izena. Nik hori entzute dekot. Bai. Bai, tekniko esan orduko ja, gestuaz esan dozin da. A ber, esplikau pixkat zelako edan, a ber. Curling, esan dut, Eskoziarra da berez, Bai. baina Kanadan izan ezagune kirol hau. Eta, berez izotz-pista baten jokatzen da. Eta berez datza, 20 kiloko harri bat, ez dakit zenbat distantzia dauen diana batera, bai, 20 kiloko, hori pinkia ban, hori ondo informonaz. Ona, Ander. 20 kiloko harri bat, dianan erdizen ipini bidozu. Dianako zentrotik gertuen. Wow. Bakotxak hiru harri botatzen dauzela, eta zure aurkari zepe bai, botatzen da diana bardinera, orduen petanka estiloko zozer, baina izotzetan. Antza badeko petankia. Bai, zu labaintzen zoiez. Besten arriz debe mobidu aldozu, ero ez da olako. Hori da. Eta hemen deketa imarre eskinatiko horre gestu egin da, bai. Zer deko, arrize, esan da, patinetan zoiez arrize ganien, soltetan dozu, eta diskue eurreran zaie, disku edo arrize, 20 kiloko arrize. Baina beste jokalari bat hor, bere esko batzuaz. Beste bi, pentsan dut, ez ba? Bi igual, bi. Eta, hori, zenbat eta izotz gehiago urtu antza, harri horrek errezau lagointzen dau, eta urrina bai egiten nahi da. Batzuentzat, truku eukin dago hor, igual velocidade asko hartu, ze igual deko zu etxaien harri dago hor oso gertu, da haren kontra jo, da atateko dianatik, edo, bueno, hori estrategia izaten da, cada uno gure dauen moduen. Qué cosas. Hau ezagun hau, igual, ez? Beste Bai, paño ezagun, olimpiko eta... Uste hot ezagunen hau dala. Jo, ez que kokote izten juenaz da kuaderno datu dute lekura. Kokote ja, dios, gogortute eket. Bueno, beste deporta. Ia hau zertzen duzuen. Da, bosabol. Bai. Barriro, mesez? Zamate, B-O-S-S-A bol. Bosabol. Bosabol, como bossa nova. Ez hau zen duzue? Ni pes, egizan ez, bueno. Iai, Irakurri oten arabera, nik ulertu otena. Berez, umezein nagusiak edo zine jolaztu dabe. Bosabol, bai. Eta eure dinuenetik futbol, kapoira eta voleibol playan arteko nasketa bada. Wow. Bai, argazi ikusi eskero, gero gehiago ulertzen da, ez? Mix. Bai. Eta berez, voleibol playa esan dutenez, voleibol playa da kantxea moduen, sare bat dago erdizen, eta alderik alde jokatu biozu. Ez dakit, zer? Ikusten dago, erakutsi mesedez, bestiok ez du imaginetan, alba da, ero atzun bestela, baina. Berez dau sare bat inguruen, koltsoneta bat enganin jokatzen da jokalarizek. Zelan ez etxa, nik dinoten kirolien bai. Mundokristal.comek dinonetik. Eta koltsoneta batzen puzgarri batzun ganien dauz, eta aro batzu dauz hor. Eta, hori, horretan datza ez, da voleibol playan antzeko arau edekoz. Ez dakit nina hilberbetan, jenti barreka dabil, ez dakit mobili begire. Muse tuti eta futbola juntotia. Ikusi argazkizerik.
argazkitze ikusio, da probeti gurot. Bueno, ni jungo naz azaltzen, ze, karo, hemen entzuliek ez teki argazkitze aurrien. Guapa! Guata playan dauen, salto, Brutal. Ja, emoten dau, Ez que, esaten nabil, voleibol, playa, capoeira eta futbolan arteko gauza dela. Segatik, voleibol, playa moduen, sare bat dau erdizen, baina puzgarri batzun ganien, edo koltsoneta batzun ganien, jolasten da. Orduen, karo, capoeira hor dator, ekilibrizue, eta hori bida. Amigo. Karo, eta holako zeok, ba. Eta mundo kristalek dinenetik, ba... Mundo kristal. Horko giltze edo joku horren truku izango zen, ekilibrizio naukikia. Segatik, ba, bueno, koltsonetan ekan izozelako izango da, baina... Ja. Bueno, ez da oso interesgarri. Koñatez gogoet probetako. Ja. Ba, venga, aburrengo kirola, hau ez da izan exitan. Niri asko guztieten argazkiz ikusitzen abeni, baina, bueno, zena, ba, espliketan bat. Argazkiz guai dau. Jo, guai dau, benetan. Ba, bueno, ba, animetan zaitu argazkiz ikustera. Hor guztora, saltoka. Baina etxauz playan? Baina, argazkiz playan dau, Nik hori argazkizena ikusi. Bueno, ez dela guztuz, da. Pabio baten bada, kastaina. Ba, hemen plaza erditzen ipini eskeralako puzgarri bat, barre batzu dateko, ez duzu plaiari. Hone, plaza erditzen bada edo zer. Bebai. Ba, bueno, plaza erditzen jolasteko beste jokua dudakat, beste kirol bat. Barrido errekalka gurot, Iberiar penintxulan Portugal kendute, federau alda, kirola ofiziala da. Bueno, oinarteko danak eta emetik aurrera esango zena bai. Eta hau da, bizipoloa. Bizikleta... Euskaraz esan duzute. Bizi, karo, nahan gure pronuntzia maketuko modu, Pero bizi, bai. Bizipoloa, oza, imaginatzen zaila izan lan. Polo bizikletan. Polo bizikletan, polo bak izan jolazten dan. Polo kaballo nada? Hori da. Hori da, saldi gainen jolazten dan golf estiloko... Golf, berez da, hockey modoko bat. Baina, holako zuzen. Ba, bueno, ba, bai. Izena beratino moduen, ba, bueno, hemen saldize ordeztegatzen dugu, bizikleta batean. Hori da, eta bizikleta ganien jolazten dan. Bizikletia, bidekue, o carretera, montaña... Bakotxak gure da bizikletia, zu gure zu triziklo bat egaz beha ibilizinke. Baina hori triziklo bizikletia ez tegula. Ez da bardina, baina, bueno, lege jedin jonara, bera? Barria da, kirol barri bat hori. Nik ez dakit, nik egitxezen ez, enaz, Iberiar penintxula Portugal kenduteko federazioak zera. Ander, bizikleta saporeko isoski bat emoten dago, Bizipolo. Kri. Ba, bueno, baina ulertu zu, zer dan bizipoloa. A ber, asuntu gaur ez da barriki bakarrik, lukreti apur bat. Jakitie Iberiar penintzulan Portugal kendute zek kirol dauzen modan. Bueno, esain modan. Baina, bueno, federatu alda eta jolastu alda kirol honetara. Eta, bueno, aurrera jolastuko. Eta 6. kirola nik ona ekarrioten kirola, bakizu kirol federatu aldan kirol bat. Euskal Herrin ez dakit honen talderik edo badauen, badau mesedez esan. Eta da, gateball. Gateball, edo guruzu moduen. Gateball. English, yes. Baina English izena dekon arren, kirolau japoniarra dizetez. Japoniatik dator. Eta, bueno, 25 metroko kantxan, jolazten da, bitalde. Tekniko horri interneten begitzen da, bila, barrekin dau. Ondo du, Eta, bueno, ba, estrategia desberdinek egin bost jokalari talde bakotxien. Eta asuntu da puntu goizien lortzi. Eta puntu lortzeko esan doi, pixat golfan estilora, baina ez da zulotxu barik dauzunan atetxo txiki batzuk moduen, porteri txiki batzuk, bat baino goiz hau, nik ikusinen arrazen bost egu esan, ez dakit bere solan badido gitxo dauzen. Mini porteriak. Eta asuntu da, ba, bueno, pasabida peloti horti pasatzen duzun bakotxien, puntuek gehitzen dozuz. Segun ze zulotan, puntu gehiago dekoz. Hori, guroten esan, puntu hau ez da futbolien moduen, alde bako txin dauela. Hemen dauz, zelai erditzen dauz, ez dakit, bapaino gehiago, hain badauz, puntu ezberdinekin, eta zeine puntu gehiago nahin. Hau nik ez etxeo talde bat federau bertan, Ez ez tezu. Bai. Deitzen da MGC, ez da gizautzen duzuen, Munitibar Gateball Club. Izenekue. Bai, benetan, Espainia mailan jokatzen dabe eta hau pasuek. Hau pasuek, bai. Opa, MGC. Ba, bueno, hau pasuek, hau Munitibar. Munitibar, abar. Hemetik gorantzizak zueri, ez dakit Munitibartek inok entzuten gaituen, Extra radiotik gara ikik antza bai. Igual, bueno, Munitibarre bai jauko gara, handik eurrero bai, Gernik,
Baina ni zetan etorri nazona, ranking honi segida moteko, gure kirole zain ezagunek aipatzeko, eta urrenko kirola, 7. Croftball. Croft. K-O-R-F. F. Croft. Tebarik. Apelo, holan. Tebarik, apelo. Entzuten moduen, Croftball. Croft. Croft ez, Croftball. Eta, bueno, hau be saskibalogien antzeko da. Baina ezberdintasuna nabarizena saskibalogia salderatute, bakarrik saskibala dauela. Saskibat edo ustai bat edo bakarra. Eta berak estekola tablerorik. Talde bi. Talde bi, hombre. Vale. Tablero bari, konan saskixe bakarrik. Bai. Saskixe. Alturan, saskixe. Eta ez dakit bertan lau pertsonako talde bi goten di hor. Eta, bueno, berez, dinenetik talde danak miztuek idie. Osa, hemen jolasteko talde miztuek izan bidie. Lauko talde edie, izan bidie binezka eta mingutil talde bakotxien. Bai, argazkizetan ikusten da. Generoe, bale. Bai, ez da hu... Bueno, genero... Hori da. Eskara sartuko. Hola, eskara sartuko. Betiko modu. Bai, eskara, hori da. Curveball. Horretan gabiz, eta zelan doia hemen asuntue, ustel bakarri dau. Orduen, txanda bi moduen egoten die, lehenengo eta zerazue, eta gero defentsan enbiozu. Eta ba hori. Hemen zuzeneko arazuek, baten bateke telefonue horreko baina bueno, ez da momentue deieri entzuteko. Baina belar da, igual, pentsot, zuzenien sartzeko, baina beste baten hartukot. Baina, urren bat. Gero dut jogotzu. Bueno, entzuten dozunerako, espero deitzen. Bueno, ikusten dut interes askorik ez dagoela sortu hemen nik karritako kirol minoritazioen asuntuek, ez dau... Bai, adi gauz, Ander. Bai. Espero. Bueno, eta azkenengo kirolak arri esan, 10 asko izango die, 8 asko diantza, baina 10 garrera aldu beri herrien, 8 karti erabaki gaur kontan. Eta azkenengo kirola, ez da bol amaitzen, ez deko baloi batekin zuzeneko lotura bat. Eta hau, luge deko izena. Hau kirola hau bai da ezagun hau, luge, o ez da izan. Luge. Eta hau neguko kirol bada, eta hau kirol hau eske beste izen bat begauken, berez oso antzeko da, horrek ingoinoz ikusi neguko olimpiadak eta horrek izotzezko pista baten, zirkuitua modu izaten da, jaitxira bat, eta horrek trineo batzuetan bajatzen dira moduen. Baina kasu honetan, ekin da trineo baten izen biderean lako patinete bat izango azan moduen, eta hain lege bikoteka ala banaka. Eta, bueno, suposatzeko edan moduen, lehenengo eta zaineketan urtean di hor, birra kristonako koordinazioa bikoti edanien, sartu patinetien, etzun hor tripaz gora, eta asuntu da, zeinekin jaitxira, harine. Hori da azkeneko kirolak erretena. Buke. Eta hori hemen iten da? Bai, Iberiar penintzulan Portugal kendute. Federalta? Federalike? Bai, negun bakarrik. Ero, igual, egongo de instalazio berezi. Neguko kirol bada. Igual, holako sozer instalazio berezi batzuk, ero egongo die, pabio handi batzuk, ero. Mundokristal.comen ez da horren barrerik emoten. Lehen ikursiotan da, jentie galdu ez deitzen, igual idatzikia diferente dau, kristal ikursio torso zer diferente. Kristal? Mundo Kristal Y. Kristal? Y-ko agaz, bai. Jentie ondo topo ditzen. Bai, eta bueno. Entzuliok. Bau izan da nire lehenengo rankin ekarri hotena, kisue. Da modoku, Eta, bueno. Bueno, Ander. Pobri edanez. Rankine itzela, Bai, guzti ditzue. Bai, huele emetik aurrera isortan egin aldo guzen kirol barrizik arrizuz. Bai. Bueno, nik... Hemen kambio klimatiko da lakue torten bada, o lakue... Astero zen hemen, saiatuko nazela rankin bat serizu hau edo pizkat sozera aportaten dauen rankin batek artie, kasu honetan hau izango zen. Ni honek asko aportuzte. Bueno, sozer gehiago kezio, ustot jakintxua hau ogeratuko dela gaur. Eta osasuntzua, horregaz batera. Osasuntzua, bai, kirola beti osasune dalako, hori bai, neurritzen, ez obsesionau. Txorra da barik, kirola txorra da barik, Hori da, baina esan dute moduen hau lukretako edo pizka seri joa da, eta beste rankin bat ekarriot, eta hau, niri honek kristonako grazia indozten. Igual zuheri ez dutzu ingo, niri bai, egitze esan. Ze horrego nintzen interneten, erungot eta begire, ez dakizu, kuriosidadiek, aztertzen, nire lantxue hor aurretik prepara guran. Eta ez dakit nondik agertu jaten turismobasko.comeko paginan. Aupa. Euskal Herriko kanturik famatuenak, entzunenak, gaur-gaurkoz,
2021ko apirilak 30 kantarik entzunenak. Euskal Herrikoek. Kanta euskaldunek. Bai, turismobasko.comek. Danak euskaldunek, kantak? Danak euskaldunek. Euskal Herrikoek eta bueno, sortzaile euskaldunetik gaur egun martxan dozen kantak. Eta, bueno, lehenengoeko tekniko guruzunien, emongo txegu playri, itxela da kanti, A ver, soneta txua. Bilurreko gorputzien. A ver? Enaz konturetu, enaz entera, gotxi bera zuez, ala? Bardin da, bai. Terriblia. Bau da, turismobasko.comek esan da, bere errankinen dekon, punta-puntako kanta, zehazka kanta, Xabierreten zehazka kanta, zer deritozu, Ona kantu itzela. Txalo, bera. Gaur egun entzunena. Gaur egun entzunena, bai, 2008ko apirilak 30 hau da, turismobasko.comen dinonetik, kantarik entzunena. Etan? Bigarrenera ingo salto. Bigarrenena. Mendo. Haupa Baldorba, gora Benito, baina, etan. Parkatu hau ez da Baldorba. Herribera parkatu, bai. Haupa Benito Herribera. Igual. Herribera. Eta, bueno, hirugarren posture salto itxeko, hirugarren postu ez, hirugarrena, zen ni uste, 10 die top 10eko bardinketa eko danak, ze oso entzunek die. Hirugarren postuen, bigarren apostu Benito Lertxundin alde. Hemen doi, beste kanta bat, oso entzune. Itu, die 10 kanta entzunenak eta zalantzati zauzia. Bizkaia maite Nik ez dut zalantzak. Atzo goizean ikusi zindudan Soineko Nik Bizkaia maitekin anekdota txiki bateko. Ekarri gure ekarri mesedez. Hori barretxu hori. Oin dela 2 urte, Sagardotegira joan alginen sasoi hortan. Hernanire joan ginen Sagardotegira eta gero bakizue, Hernanin gero juerri egoten dela. Sagardotegirik bueltan autobusek itxike, lehenengo tabernan Kriston elektrotxaranga. Eta saxofonistari amaitu babien abesti bat esango notzen. Gauza da esango bat. Joik Bizkaia maite. Oan desprezio horpegize. Benetan? Esto sekule astu. Bueno, Giputxe. Da, inusente bat izango zen, Jorsuz. Baina, benetan. Giputxe pe Bizkaia maite da. Ero joreko eta gaino nurekaz, Dope, Gipu... Bueno, anekdota politxe Bizkaia maitegaz. Bueno, igual es importante. Bai, bueno, yo que sé. Bueno, pues anurrengora, beste kanta bat, eta hau top 10eko kanta bat, oso entzune, beste sortzaile barri bat, hau oso entzune, moda-modakoa. Gaur egun, Moda-modakoa, oza, azkeneko kantzinetako bat. Nor dau? Baina, a ber. Gitarra hotza. Nik esango neke, turismobasko.com oso eguneratuta horri badala, Osa, benetan egin kasu. Bai. Laboa. Bai. Bueno, benetan honek die, kantu egitzela die, baina honek die benetan... Bueno, nahi guzu horrek esaten, nago atzo preparonan, apirilak 29 baten, hartuiko informazioa da, atzotik gaur arte ez dut uste asko aldatu da nik. Pentsaan dut, ez baina... Ez pentsau gaur egun puntan dauzenik deuskiz eta honek, keba. Deuskiz ez, baina... Bueno, jarrituko honek kanta oso luzi edi, Venga, 5. Hau, pizkat, nik esan moderno txogu dara, baina ez emozionau, Txaluek. Importanti da, sortzaile guztian nien txaluek. Benetan, niri oso harrigarrize eta benetan, zentzino ditu esten eta zen aurrankine, ekarri miedo, honek kantak entzuteko. Oso nahi. Gonbidatzen zaituet, honek kanta danak entzuti, Ez egutzen dozu, hau eperra, hain jedu alden eperra. Nok ez da babestu hau. Horrek momentu melankolikueko hor. Isilik, gitarra bat bakarrik inguruen eta danok abesten. Eperrak
baditutzu ere bi hegala bai eta burun gaini gokarda ezerba zuk ere baldin bazu. Bueno, 6. kantzino batera jungo gara. Momentu honetan be bai, sortzaile bat errepikatu ingo da. Horregaru, Ze ez dau, gaur egun ez dau beste sortzailerik, moda nune bakarri dauz. Eta hau kanti ez dugu sekule kantau. Ez dugu sekule entzun. Holan, igual musikatuta hainbeste ez dugu entzun, baina bai, gure inguruen hainbat bider entzuniko da. Luartze perape joten dau, gure San Migueletan. Bai, zelako momentu politxe sortu egunen eta isi erratia benetan. Zelako modo zen. Adiskide bat bazen Ni Salvador. Salvadorren eriotzean, Xabier Leten. Kanta itzela. Xabier, haupa Salvador. Haupa. Poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek antzaldatzen zutena. Eta urrengo kantara jungo gara, top 10ko kantara. Postuk eskoiz esaten zebe, dana dauz bardin dute lehenengo postuen esango nekenik. Hau igual, bai, moderno txobe bada, ez pentsa hau Isaron kanta batanik. Baina guztagu hau bai. Hau pixat barri txobe da. Bibolina. Askoz barruz dago ez da, Bueno, nik esango neke apirilako bete beretzi baten azkenengo sortudan edo publikodan kantuetako bat. Aitormena. Temazo da, Azken finean gizaki hutsak gara Barearen ostean dator ekaitza Uda berririk ez guretzat Laixiar karaokea zuzenean. Bai. Beti ranking show zetako emoten dauen, horreta beldu gara. Ertzainaken aitormena, zeinek ez da bentzun hau. Nik pentsau, ez dut pentsaera lizunik eukina, baina gutako zenbat izango etesan sortue kantu honen babesien. Zenbat negar kantu honen. Eta, bueno, jarraitu egon urrengo kanta eta sortzaile barri bategaz, hau ez dugu oinarte listan eukin. Eta hauen nahiko modernue da, bai, oso modernue. Eta entzun duk ikusen duen. Apurtzailea, benetan. Tabernan daude. Hau ez eteo kanta hau. Aita semeak tabernan daude Jo, Nacho de Felipe, zelako ahosketako Nacho de Felipek, Euskaldun jatorra, ETB nahiko entxufatu, Alantzi da, zemat fede eta, zemat esan da, Gabon, kantari esan da hori, zemat urtieri amaiera emoten, Gabonetako afaiai horra maien emoten, oskorri hor fonduen dela. Eta ukantu hau joko abien, sarri. Aita semeak tabernan daude amalabak jokoan. Bueno, ja azkenen dutz goiez, sortzi entzun duguz, azkenengo bizo faltaiakuz. Eta hemen urrengu, Hau pentsen dut, igezko udan estreno zala kantu hau. Michael Leboa. Gure Mikel handiak. Aika mutil jeikia di, argia den miradi. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi. Baina usia sua bada, gurgatoa bero Eta ja, azkena. Gaztin artien oso entzune, Michael Leboa. Ezeket inungo dudarik, turismobasko.com, jente gaztieri bultzatuko web orrialde bat dela, eta
Euskal Herriko turismo sustatu gure dauela, ez da inungo zalantzarik, eta egunerokotasune oso ondo islatzen da bere web horri zen. Eta top 10ko azkena, gure top 10 betetzen dauena, kantu hau itzela. Hau entzungo zen oso versionatu kanta hau. Zer ondo zelan dikua, zure bufanda txiria. Gauteiatu ganean, ilargia erdian, eta zu. Webgune hau 1980 urtetik eguneratu barikue, Jaurlaritza eguneratu. Ba ez da inzarraz, esango norbaitek espadaki itoitzen lauteiatu. Ze asko ketzuko haien esan da, Amaia Montero da. Bai. Eta esan Alezu bago ez? Alezu bago, itxindik ez? Alezu bago ez? Mikel Erentzune da. Mikel Erentzune. Eia bien, versiona bien, pizkat apurtuen kanta hau. Mikel Erentzune alias Pistacho. Bai, oso versiona hau izen. Eta hau izen da turismobasko.comek guri helarazi oskun top 10, gaur egungo apirilak 29 baten, 2021 urte baten dekon top 10. Eskerrik asko top edo ranking hau itxarren benetan. Ni gatzo ikusina benien asko harritu ninduen eta esan ben, hau lexia irretira ekarri biot. Eta gurote ipatu, haupa turismobasko.com, ze gure ni jarraitzaiena zen pertsona baten bidizuek zindanak. Ez dakit inok esetzen duzuen? Bai! Gabi dela. Aupa, Gabi. Hombre! Teniko txalo batzuk gabitzako. Aupa, Gabi. Danak gerien. Gustot gaur egun euskal musikari eta sortzaile guztien erronka dela Gabi de la Maza karaoke bat eki bere kantai buruz. Kristonako lorpen bat dala hori. Eta hori gunek aipatu ze, karo, kanta bako zen link ez egin gero, youtuberako ikusteko Gabi de la Mazan. Karaoke, ez? Jakiteko ez bakarrik entzuteko kantie, eta letri ikesi, eta nahieko. Gabi baina apur bat modernizabau dabi, Chill Mafiari behin jotze solako karaoke batzuk, baina gobierno basko ikesi Gabi de la Mazan gandik, asko dakita. Ikesi bizian artien. Asko daki, ez? Gaztea baino, uste dut, euskal musikoen aldeko lan gehiago egin dauela, gaztea berez horretan hasi izan, gaur egun esan da, Miley Cyrus eta olako kantzinuek sustatzen dauz, bertako sortzaile galdo batera izile, sentitzen du gaztea, baina pixkat txiki miotxugu. Ona, derrona. Bai, galantzi da. Eta guk, bueno, turismobasko.com sustatu gure hagu, bizita horrialde hori, eta bakizue urtengo uda ez dala oso anitza eta zabala izango horregatik indaigun turismoe. Gure herrialdietan, gure Euskal Herria politiko idalako, ez teko guzetan Tailandiara joan biherrik udon bat pasetako. Eta bakizue, top 10ko kanta guztizionek entzun. Ikesi. Eta Euskal Herriaz gozatu. Hau izan da nire ranking show. Eskerrik asko, Ander. Txalo zaparra bat lan berrentzako. Beste behin, ranking show! Yo!
Eskainiteko ranking show tarte itzela, bertan kirol desberdinek eta... Eskerrik asko. Hori, Ander. Da Euskal Herriko musikietaz gozatu izan dugu, musika entzunenetaz. Eta ezaztu, Iberiar penintxulan Portugal kendute, egondan deporte minoizatuen... Hori. Bakizue, neguen, torri izortako plazara kirola iken. Eta bueno, gure magazin honegaz aurrera jutekotan, gure ator kantari Oier tarti etorriko da, baina narin hau kantatxo bat diziko dutzuegu, eta hau da etxe kalten denboran abestizia. Beste barik gozatu, da laster gatoz. Saiatu zara eskuekin heltzen, baina zaizkio zure mugak gustatzen. Alekin duzu eskueko materializatuz etereoan da. Bidean aurkitu egin gara kaldatu zaizki. Lehenago gozaldu eta gero lotan hasi. Bizitza luzea baino erai. Baina normal izan da badakit ezin dela egin. Berdina bat denboran horrenak kaldatu zaizki. Kaldatu zaizki. Denboran horrenak aldatu zaizki. Denboran horrenak aldatu zaizki. Bueno, esan dugu moduen, entzun dugu hemen atxekalten denboran abestize. Eta oin toketan jaku moduen, ez? Ja entzuli opet desietan egon gozarie, gure bai zain gauz, eta Maitane Asier, gure saio ezagunena entzuteko edo jakitiko sepaztanan horren inguruen, eta gure tarte hau da, ator kantari Oier! Ator kantari Oier. Bagatoz beste behin, gure ator kantari Oier lehiaketa ikaragarri honegaz, ezta? Jo, ni ja desietan egonaz tarte hau heltzeko. Aurreko Oierokin gaino hemen, baina gaurkuen... Gaurkuen kalen josku, ezin izin da, torri gaur ez dugu zuzenin okingo gure abestitzar nananeu edo dana delako, ezta? Eta bueno, dakizuen moduen, ator kantari Oier lehiaketan, Oierrek abesten dau edo nananeetan dau abesti bat, eta zuek entzuliok asmatu bizue abesti hau zeinan. Harin jaukuen entzun gainu, bueno, lehenik eta bain, gogoratu egun sarixe, harinoko aztekue, azteko takorduen. Bai, ondokot, bai. Bota, venga. Bai, proposatu zane, nik hola marka bat dekot sortute, Lorartien deitzen da, eta proposamena botan aben. Laixiar irratien kamiseta
bakar bat, 8, Kamiseta esklusibo bat. Esklusibo, guztiz, Kamisetan, holan, bordau bat daitie, holan, eskar kaldien holan goizen txiki, Laixia Irratian logoa adibidez. Osa, orduen, Laixia Irratien dauen kamiseta bakarra irabazi aldabie gure entzulie. Hori da. Eta gaur jakin gogun ordan. Eta gure irratikidean, Maitanek eskainitxe, eta bera genye eskuz guztiz. Eskerrik asko, Maitane, zure sarizi gaitek. Eta, bueno, lehenko apur bat kontestuen pintekotan, teniko, igual entzungu harinako asteko abestize, jakitiko nokirasi dauen, Maitanen Lorartien proiektuko Laixia Irratiko kamiseta berezi hau. Así que beste barik teniko, entzungenke harinako asteko abestize? Amen, pakatu ez tamaño. Pakatu entzuliak. Mama! Wow! Hemen entzun du, komentarizio eta guzti. Eta gure barriek eta guzti. Bai. Jakete zuen, estiz labengo barriek, harinako azteko barri dira. Bertan etorri zane oierre... Aurreko azteko. Danan azta dute egonda. Harinako aztien, oierre torriak une irratire, zuzenien abesten, ator kantari oier lehiaketako abesti hau. Da bueno, nik usteot, harraponara segiduen, ez dakizuek, nipe ustut entzuli errez okina bela benguen, ez da? Irati? Bai. Nik zorritzen du nahiko nuke oier, gero eta hobeto dabil, igual gure kalterako. Bai, karo, gero eta errez abiztu entzuli eri, ez da? Haupa oier, serio lan. Bai. Oinguen esan dugu moduen, oier ez da etorri zuzenien, guaz abesten. Baina, bueno, hau izen da harinako hastien, oierrek abestu aben abestize. Esan dugu moduen, Maitanen Lorartien proiektuko kamiseta esklusibo bat okingo dozue, sosketan, Laixia Irratikue. Eta, bueno, ez dakit jiguel asibiko gara, ez da? Sosketa txue, a ber, ez teko kamararik hemen, grabo, en bigo? Igual elengo? Zein? Entzumida, a ber, gure entzuliek zer esan da bien. Parkatu. Hemen, esan ginen moduen, itxaron, gogorazteko, zemendeko rekuento sistema... Josetxo, barri dutorriako, me cago en la leche. Josetxo, txaparik ez. Ondo. Bai. Ondo. Zuk asmatu gozu abesti zehala? Hori entzun bezan, Ni ona, bisita, doruna zaiga, zerbezek edo, bako zon. Horretan, torrela zu. Iguel, Josetxuri goraziko dutzegu, erantzune botaten badozku, zelan doien apurua sistemi, ez da? San, a ver, bota izuen, neskak. Bota bilo. Irati? Lehengo, WhatsApp bat, bueno, edo mezu bat bieltzen badozu, papeleta bat sartuko da zure izenien. Hori da. Idatzite bada. Idatzite. Kantiena izena, Josetxu, entzun, austuetzeko data. Kantiena izena badakizu eta idazten badozu. Idatzi bieltzen badozu, papeleta bat zure izenien. Idatzi biherrien audio baten bitartez esaten badozkuzu zein dan abestize, 2 papeleta sartuko die zure izenaz. 2 papeleta. Eta abestize zein dan esan biherrien kantau egiten badozu. Hau da, audizioz WhatsAppera bidale. WhatsAppez, hori da, kantau edo instrumento batekin joten badozu edo zezer, 3 papeleta. 3 papeleta izango dira. 3. Hori da. Aukera 3ko itza. Hori da. Kantauko, baina nun kanta bidaba. Josetxu, telefonora. Zure telefonora, alba zure lagun edo familiarren bateri esan. Kantau, bai. telefonueri. Biali buskuzu, mezu bat. Kaskutik inozo zien, telefonueri. Josetxu, bai daue gauza bat gaur egun askora ditzen dena, WhatsApp deko izena. Eta bertan zure kontaktu zurrendan gortan bazu Laixia Irratiko telefonue dala 654 beratzi lau. Barrio Aimar. Hor, 654 beratzi lau. Eskerrik asko, hasier. Josetxu, zuk hor gortan bazu zure kontaktu zurrendan Laixia Irratia telefonue, esan dutzugun zenbaki zigaz batera, WhatsApp bat biali, gure dozu idatziz, edo kantie zeinan esanez, edo albozu audizioz, edo bestela abestuz,
Baukingo zu, papeleta desberdin, kopuru desberdin bat, obitik aukeria. Ni pentsatu, ja, liten hasi jatezen zu, ni zuen ez dakit jute, nunca ente biot. Josetxu, liaute zu kaletik etorri zara ona, Bueno, ati zabalik dugu da, ni zerbezia, Josetxu, hemen barrio etorri jaku irratire, ati zabalik dauze mundu zuentzako, Josetxu entzako, bai? Claro. Hemen, Ez da atrebidu Josetxu abesten, baina, bueno, beste barik, entzun dugu oierrek abestu daben kantatxue, eta, bueno, hemen dekuz jaso duguz, WhatsAppez audizio batzuk, así que igual beste barik entzun daigu zen. Teniko? Arratsaldeon. Lokaleko leiotik betizu taldea. Eskerrik asko. Serio, Seria, Tema serio, Ezagunen jaku abotza baina... Bai, baina... Bera, seria, esan dau, Ez dau, berba asko egin da. Ana izen da. Ana, aurreko Ana, Ana Alberdi. Gaur bizitan Gaur betorri jaku. Gaur etorri jaku. Gaur betorri jaku. Ana, edo ala. Ala, hurrengo arte, Ana. Ana, esan bidu, eskerrik asko. Ana gaur etorri da, gure Laizia Erratiko estudizio honetara, bere sarixe jasotzen. Argazkita guzti, Argazkita guzti. Haupa, Ana, eskerrik asko. Besarka da bero bat, Laizia Erratikek, Ana. Ni txiko majo, gurote topo bandra. Ana, soltera dau? Ez dakigu, Ana bera bakarrik ezagutzen dugu, Josetxu, baina, bueno, interesaute pasauzie, gure badozu, telefono zenbakizie bota gure WhatsAppera, zeurie Josetxu eta Ana pe interesaute pasauz bota ona, dana 652-03-7 horra bota zuen kontaktuek, eta bestiin kontaktu emogotzu guz, berbaitiko. Laixi Artindaren gotzu zuretzako, Josetxu. Tranquilo. Laitinder. Kinder hori, ez da, umiek eta... Txokolati, Kinder. Bai. Kinder. Bueno. Beste barik, tekniko, beste erantzun gehiago entzunguz. Hola. Azkenetan nik urotzari ze guztainate asko Maitanek jositako kamisetie, izetien nirien ideia edo, bueno, ez dakiz eran restrukturau esaldiz. Baina uste dut ulertu zuela. Así que abestukot, vale? Venga. Kantu berri bat sortzen zenbat alegin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Na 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 Bat bi hiru lau lokaleko leiotik ikusi zaitut berri. A ver, Agustin dute Amayita izin dela. Amayita. Baina Amayita, astu zu letria ose pasau da hori. Josetxu, vale, Amayita. Amayita. Gauza bat aitortu bihotzugu, Laixia Erratik. A ver, hemen deku gaurko Lorartien proiektuko Laixia Erratiko kamiseta berezizen boti, txolopoti hor dauz parte hartu zuen danon izenak. Eta gero deku beste txolopote bat, ze deku hemen irratizen larraitzen jaso esaben munduko bola bat. Eta zure papeletie bertan sartu egu. Así que, bueno, bertatik irabazle urtean basara, larraitze gazin berba, jazenan konpontzari munduko bolie, aste baten batek eta hurren gaztien bestiek eukitiko, Kustodia kompartida, Hori. Amayita. Adan da nik proposatu nahi dut. Amaitak 3 papeleta egin barik lau eukitxe, indozko kantau eta nananea hau bizet. Dana batera. Dana batera indozko, da berbat, agust. Oye, txiko, da ningen zelan enbide pa, nikate biot. Josetxu, bale. Josetxu, izango turismo daskoko web horretzen. Nahiko desfasaute datu zazu, laro giten datu zazu. Asier, zure testigu jasoku eta Amayitari sartuko txeguz 4 papeleta munduko bolan etxolopotien. Así que Amayita, beste barik, munduko boli irabazteko 4 papeleta eguz barruen. Animo. Beste barik, bezarka da bat, Amayita, eskerrik asko zure antzunen gaiek, da tekniko, beste bat entzungu. Oier, gauzatxo bat. Estás perdiendo facultades, tío. Osa, izen da, 3. segundo ya, arrapa bot. Beti zutaldearen lokaleko lehioti zala. Zuriñe Hidalgo eta Telmo jaunarekin al frente. Goian bego, Telmo. Estés donde estés. Eta hori, te tienes que poner las pilas, tío. Comer cosa... Ez dakit. Deslogopedizazio saio batzutara edo, baina...
Xabi sosketa, gero tarraza bipintzen. Y así me quien gane, tío. Tertulia itzela. Ia, laixia erratitik, Telmon familiantzako zarka da bero. Antza, ez dakik unordan Telmon, baina antza junin jako. Soltero dago, soltero. Josetxu. Bakigu bakarri zauzela zure baserri zen, baina bale ja, erratiten gauza, gabetan, Josetxu, entzes. Zengo txama. Berbak itxi eta, bueno, zerbeza asko eta bakarrik. Tristia, bai. Josetxu, topagu zuretzako, non horri dela, tranquilo. Bai, ia. Bueno, oier, que cantas mal esan dago, ne? Hori izan dau, bai, antza logopedan era jumbidan edo inorrekale. Deslogopeda. Hori, hobeto kantetan dauela, esan dago. Hori, ondo abesten dau, eta kontra anin bidau. Elburu eda logopedan juten txarto abesti, ez da? Hori da. Oier, mesue emetik zuzen nien, abestu txarra. Ez da besterik, ez da. Desafina aldozun geixen, topera, abestu erritmo galdatzen, aldozun hobetuen. Remixak. Zuk dakizu moduen. Hori da Oier. Oier, abesten dauena. Abeslariz, Igual Ni aurreno gaztinen, Oier iguale interesaute dauzugan, Ojo, cuidado. Soltero dau? Claro, abestu itxemos uzuk, Josetxu, igual bisoko abestu geran da, esto y lo otro. Nike kanteko ben, nun kanteko da. Bikote polipe. Bota. Josetxu? Nike urrengoen neu kanteko. Venga, Josetxu, testigo gazten dut. Ator kantari Josetxu urrengoen. Ator kantari Josetxu, ojo, hemen proiektu barri gaiko Igual lehiak eta paralelo biokin guz, laixia erratizen. Nike zerbezi badau. Venga, hori engi dau, Josetxu, engi dau. Engi dau. Es esposa, es cerveza. Ni cantar. Beste barik. Esposo be vale, Vale, Josetxu. No haces esas cosas. Josetxu, venga, cámara, venga. Ale. Besarka da bero bat, rekalentzako, eskerrik asko zure mesue bidaltziarren... Guapo! Josetxu. Venga, bota ya, Josetxu, hombre. Técnico, venga. Urrengori badeku gehiago? Bueno, laixiartar eta laixiar zaliak, pues hemen txaien hasta unteko apostue. Konbentzitzen dut zen, lemiziko gauza. Hori barri zetxot. Kantu berri bat sortzen zenbat alegin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Kantu berri bat sortzen zenbat alegin. Zenbat buru Que chico, kante bidera boten. Chico, interesante. Soltero zen. Honek behin anana iten dago, Honek amagita moduen. Amagita, lagunek ez dira izango. Mikeltxu eta amagita ikasi biok abestia. Mikeltxu. Nulo, txibatazo ondor, nulo. Mikeltxu. Josetxu tan interesaute pasauz. Mikeltxu, bota baieskue, gure telefono zenbakire, 654 lau. Esan edo bai edo ez, eta interesaute pasauz, tekniko dino moduen, bost papeleta aurrenguen barrure. Baina, Josetxua, argazki bat atarabizu, musutxo bat emoten. Ez da, Josetxu? Eta xerriz, bakarrik musutxo, no vale, Cosa importante, Josetxuen gogotxu dau. Begietan Kariño, apurtxu. Mikel da, ezta? Mikel, barriro izango txugu. Josetxu base zirri batzu ginezkero. Urrenguen, bostez, 10 papeleta zuetzako. Irazteko gure ator kantari hoier. Epa, mosutxu bialtzetuz Josetxu, Josetxu, a ber. Emoto txugu oin aukerie, Mikel seduzitzeko, gure oso, minutu badeko zu. Esan. Gure badozu izen, txiko feliz. Hemen, Josetxu, zure txako oso esorik. Hemen entzun du, Josetxu, proposamena. Mikel, izu. Josetxu gogotxu dabil, zugan pentsetan. Izu. Da, zirri batzuk egiten argazki bat ate mozue,
Bost papeleta, edo 10 papeleta. Zu buruzen beste papeleta, okinguz. Eta basarriz ez bizoka elkartuko, banatu da arrizek eta dana zuritzat. Bienes gananciales. Mikeltxu, tiene terras, cuidado. Kontos. Beste barek. Esto segure, holako ofertiaz, nire esto segure, oba. Nik edo zinez, Bueno, gerko. Kariño moten daunaz bakixu, egin da. Entzun. Mikel, ja igual bihurtute guzan, zuetxi ensaioa utzuten, baina jakin Josetxu tipo majo badala, oso simpatiko, Etxeako moduko, Etxeako moduko, Etxeako trago eta uno guztau, baina, bueno, niri personape guztau, eta kariño falta. Eta egizu ez. Bueno, lortuko egun ematen, Josetxu eta Mikel batzi, Eskerrik asko, Mikel, barriro zure audizue bialtzi arret. Guapito! Da, bueno, ez dakit audizio gehiago deko guzen, tekniko baiz dino, así que entzun daigu zen ator kantare biharko erantzune. Leiotik ikusi zaitut berriz, fabriketako sirenek ez dute joraindik, molita gaur ere, begietan biloren nora zoazen, jakin nahi nuke. Martxe Lasa eta Maria Arbizu. Hoi da astentako kanta, lokaleko leiotik, por si no ha quedado claro. Martxel Lasa. Eta? Ez du etxuk beste? Maria Albizu. Maria Albizu. Maria kirabezi zaben zerbezi, ez? Bai. Sei zerbeza. Hemen zerbezi erregala guinio? Guk eran bale? Zelan. Esto señor este no niño se corta. Arroia bekemozkune. Ai da, hostia, jo, tu ya nos vale. vale. Asian izan hori? Bai, oso ziren. Hemen duen edo igual, ez da? Asian entzule falti okingo guinun eta zerbezi erregalau, Guk eran barik, baina bueno. Ondo, Martxel. Izin orduen, Martxel eta? Maria. Eta Maria. Ba, Martxel eta Maria, oso txarta bazten dozue animo esarka da bero bat. Bueno, bromi da. Nik hasi empezó Pimpinela izen dela. Pimpinela. Ez da nuen godin Pimpinela, baina entra odiela eta bai, soy yo. Soy yo. Soy tu. Honek pareja direz, ez da. Antza, ez da gitne. Pimpinela. Eure igaldu biake. Galetuko eto. Bai. Zeregin badeketin ninga honekin. Zuk, basarru den beste, bintzako bebaeko zulekua. Bai, kariñoz gure badau, dozende bat, Baina bizkata klara ubizera, Josetxu, poliamorosu ezera. Poliamorosu, ba, hone gure orgia bat bere baser zen, Jota, ardiz jartu botinek ipini da... Polivalente, irretireko, kantineko, kariñoz emateko, ardiz gesteko... Dana. Polivalente, balio danerako. Para todo. Zaten da moduen. Sí. Un chico para todo. Para todo. A ver, orduen, audizio botaten da bezin nantzako, ator kantari oier lehiaketako sarizen... Estra, Josetxu. Sarize, irabazi alizenetik aparte, deko zu hemen maitasun topetzeko aukeri, Josetxu, eta baserri bat emizitzeko aukeri, Ardize esaintzeko aukeri, Josetxu, danetik. Danetik eskaitzen duzuk. Gaztain ez duzu ingo bebai. Full ekip, nik full ekip. Ni nau, da nirea dana. Dana, full ekip. Cobertura total, un seguro de vida esolik. Boi. Bueno, entzun duzu moduen, gure sarize, gure lorartien proiektuko maitan eskainiteko laizia erratiko kamisetan aparte, Josetxun maitasune da, así que bueno. Ez dakik gehiago deko guzen entzuteko, beste badeku, teniko, egur remon, beste bidekuz, así que bueno, entzuteko lehenengue. Haupa, egunon, kuadrilla. Bueno, nik uste aste honetako abestize, oierrek zuzenien abestutakue, dala Esianen lokaleko leiotik abestize. Hala, egunon haukin da animo bariko edata. Agur. Ia, abestize ondo esan duzu, baina norena da? Esian. Josetxu, vale, ya está. Niko kaina botezu ya, vale. Esian. Ai, fallo garrafal, Bueno, a ver, gas. Ez da, nik pentsan dut, garazi, hau abestiz jauze sortetako da, 2000 inguruen. Horre itxegon zan urten, azitze, garazindako galapur bate. Baina, bueno. Urte soruek. Orduen ez da, akordo dukingo. Zelan deko zizina bizinak bakizue? Nok. Parte hartu dagoen personik, garazi? Garazi. Garazi Uriarte, ba, zue papeletie... Maja, eskondu niga! Maja, Garazi Uriarte!
Garazi, asmatu oso kantien izena, baina taldi ez, hasi gengu zu papeleti erditikein eta barrure bota. Erdize, ez da? Osea, orduen garazi bagarrik. Kamiseta erdize igual. Bi dekoz. Bi papeleta dekoz, hau dizu ebiatu dau. Bi papeleta dekoz? Orduen bat. Bakarra botaku eta bestie munduko bolantzako. Bai. Hola nengu. Venga, garazi. Deko zu oinako igazteko Lorartien proiektuko kamisetie eta munduko bolie. Bizetzako. Teniko, urrengo audizio entzun daigun. Bat, bi, hiru, lau. Lokaleko leiotik ikusi zaitut berriz. Fabriketako sirenek ez dute oraindik. Eta 3 punto. Lokaleko leiotik betizu taldea uste dala. Bueno, hori da nire erantzuna. A ber, hemen gabiz begire, Google betizu taldea lokaleko leiotik lyrics. 3 punto ez da agertzen inun bez, Iru punto ez da letrien parte, ez da gitnik onartu biogun ez... Norri zin dau? Jaio. Zando moduen, laixiar internazionala, haue, amatzara du, ez da amatzara da, jaio, Bizarka da bero bat amatzako auzotar guztizeri. Amatzan pastorea eskota bat, bueno, enuek jau izaten, nik ardiek badekoaz. Jaio, badakizu, Jaio, hemen dekozu, Josetxun proposamena. Proposamena gure duzu. Guapo! Josetxu, astun, Eskerrik asko, Jaio. Eskerrik asko. Bezak bero bat amatzako auzotar guztizeri. Eta hemen amaitu jakuz, ez da, teniko? Gure audiziozko erantzun guztiziek. Desende ondie, Broma asko ukinu tarteko, baina bueno, danari zuen papeletak sartu dutxuguz. Brometan esan du beste papeleta bola, baina ez. Así que beste barik, indaigun lehiaketi iguel. Gogoratzeko, sarixe da, Maitanen Lorartien proiektuko kamiseta berezi bat, Laixia Irratikue, momentuz dauen bakarra. Así que beste barik. Esklusibu. Gortuko dago, oin, pertsona batek. Hori da. Hemen deko, grabetan gabiz. Jakin nahi zuen, grabaketa hori egongo dugule. Nahi nitrapanik karton, esaten da moduen. Dana legala da. Así que beste barik. Hemen deko irati, papeletia daten. Eta irabazlie da... Amaiita! Epa! Amaiita! Amaiita! Kamisetie zuretzat! Amaia! Amaia, irabazi osu, Josetxu gaz telefono digo. Rapida. Amaita. Zoritxonak, irabazi zu Maitanen Lorartien proiektuko Laixia Irratian. Kamioneta bakarra. Eskuzeiniku ez da Maitane. Dana eskuzeiniek, kariñoz einiko kamisetie, zuetzako Amaia. Eskerrik asko parte hartziarren, eskerrik asko parte hartu zuen dan hori, urrengo entongo behatzue. Eta, bueno, deitxo bat egin biku ez da. Nik esetu gure dut norran Amaita. Josetxu desietan dau. Bai, Amaia Elizan anteniko, ondo. Kaixo! Bai. Amaia, galdera bat. Galdera bat, zeta ja dekozu? Kamisetan. Ba, XS. XS? Ba, XS bat hartuko gu, eta holan eskerrien ingoteu bordau bat, Laixia Irratian, logo egaz zuretzako. Eta eskuman, I love Josetxu. Entzun dozu? Hori aukeran. Ez que ez dut ulertzen ondo. A ver, txau. Amaia. Kito parau. Bai. Maitane, barriro. A ver, barriro, entzun adi, Ba, ekizu non dauten gu. Bueno, gero esan gotzuez. Vale. Esan. Bota, a ver. Tusko ardure, bai, Zu nun zauz? Ni kotxien abarkatze bat da olatzegaz. Eta zer deko zu altzuen? Zer deko zu ganien? Gerritxi gora, epinile. Gerritxi gora, zer deko zu epinile? Zer deko zu altzuen? Txaketie, Gertxi eta... Kamiseta bat! Amaia, kamiseta bat! Ez teko zu altzuen, la kamiseta bat izaiz mundutik! Bai! Barri zeukingo zu, Laster! Bai! Baina toka jote? Bai! Amaia! Galo bero bat, Amaia! Amaia, Laixia Irratixek eskain diteko,
Maitanen proiektu, Lorartien proiektuko kamiseta berzi bat. Kamiseta bat, mimos zuretzat josite. Laixia erretiko esklusibu, Toma! Kamiseta bakarra zuretzat. Bakarra, Baina benetan tokaiatzen Bai, benetan tokaiatzen. Bai, Amaia. Amaia zuretzat. Bale, eskerrik asko. Eta Amaia, itxaron, ez eskei. Kamiseta hau irabazi dozu gure Ator Kantari Oier lehiaketan parte hartziarren, baina horretaz gain irabazi dozu una cita a ciegas. Hemen dugu Josetxu. Josetxu. Opa! Amaita! Hola! Nekoxo, asteburu pasa Josetxugaz, ardi hartien, baserrizen, eta enamoroko zara fijo, Jaki sale matrimonio fijo, Ez lotzatu, Matrimonio, de aquí sale matrimonio. Claro, eskontzi, Vale. Eskontzi, Josetxu hemen deku, irratire etortinak un tipo Soltero. oso majo bat. Soltero de oro, Baserritxarra bera, landa edekoz, pinudiz edekoz, ardiz edekoz, dana edeko. Mucho terreno y más corazón. Vale. Maitane, beste barik. Amaia, parkatu, zizaten ni, Maitane, autogora letxe. Amaia, parkatu, interesaute basauz, idatzia duzkuzu gure telefono zenbakire dela 65403 beratzi lau, eta horra bidali, bai edo ez, bai eskue bada. Josetxu bai, Josetxu bat, zita bat, okin gozu, bere baserri zen. Guapa! Vale. Bai. Eskerrik asko, Amaia, laizerritik, besarka da bero bat, asolizionak. Kamiseti egurot, Bai. Eta munduko bola bat, ez duzu gure? Ez. Eskerrik asko. Ez da ezer, eskerrik asko, Amaia, zeuri. Agur. Agur. Jose Txupe, triunfa gaina, Amaia posi. Posi. Entzun dago. Volandera bota bidua zen, Guen preparetan pizat igual Luka, Hori. Bai, arkondari plantzau emiot, txinger hartien beretu plantxietan. Ondo. Arkondari kuadroz da maozko praga barrizek. Ondo, barrizek. Estrenetako. Amaia, tipo detallizti, te pauzu benetan. Parkatu. 1000 rayas, no me queda eta 1000 rayas. Errezi ondo markaute, ondo plantzute. Dast, Amaia, guztizen, emaruteko gure Josetxu. Guapo, da pixa berrandi apur bate kaltzarpera eta aurrera. Espero dugu maitasune metik laizierratik sortzi, guri be guztiaku, maitasune zabaltzi zuengan. Eta bueno, beste barik, astion be, Ator Kantari Oier lehiaketi be badekogu. Oierrek beste abesti bat abestuzku, oinguen penaz ez da zuzenien izengo, baina memetiko grabaketie, hasi beste barik entzuizue, eta ia asmatzen dozuen ze abestidan. Teniko? Na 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 Nik usteot, Oierrek dekola olako makina del tiempo dalako bat, etorri da etorkizunera eta rekalen audizio entzun dago, Bai. Deslogopeda bat, ibida, azte dozue deslogopeda bategaz bierrien, eta goin gatzi pinizku, Rekal, oin ez dinozu bardin, ez da? Amigo. Así que beste barik, nik ez dut arrapau, nik eskertuko neuke barriro entzutie, Oierren abesti hau, oso gatzi pinizku inguen. Así que bueno, zue pentsuliok, belarresiek garbitu, eta entzun daigun Oierren abestizia. Na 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 Energía. Nana, hori da rapatea, nadena. Nadena. Esteko ni bentxe de personalki, erantzunik, Josetxu? Honek arrantzi politu gino, Paita erantzera, Honek kantuen txarto, Mal.
Da, hau kantabionik? Urrengoen, bai. Urrengoen, gure osue, inaldu, lako fusiño antzeako bat edo. Bialdukote... Sozer prestauku, Josetxo. Bai, bialdukote nire futura esposegaz, bigaz, botekote. Odio. Hori, Josetxo. Eskertuko Josetxo nabeztitxe bai, nik personalki oierrena ez dute inungo erantzunik, ez tegizuek, irati? Komplikau, Oso gatzi pinizku, eta, claro, gatzdeku, baina, sari potente bat oingoen bai. Urrengo barikuen edo zapato entzuten mozue susketatuko dugu. Eta ingo sari izango da, bakizue? Bai. Bota, maitena. Nik, botakot. Bakizu? Nik ez dakit? Bota. Izorretako Gauargi tabernak. Gauargi taberna, ez horekat, Gauargi. Eskiniteko, bi rasiño. Rasiño pare bat. Ez da? Hori da? Domeka baten. Domeka baten. Edo zein domekata. Hori da, mendibuelta bat emon, guro zuena. Izorretako tabernatan parau, Gauargire joen, eta rasiño pare bat eskatu. Hori da. Laixiar irratian izenien. Hori da. Eta hortxe. Domekan baso izortara, Marianito pare bat hartzen dozuz, eta esan dozu, ostras, nik atorkaltario hierleak eta irabaziot, dan, horekara jun eta rasiño pare bat. Gauargi. Rasiño pare bat? Gauargin. Gauargin. Albuen dauz, izenak aldatu dabez, eta lia huinaz, ni. Gauargi tabernan. Gauargi. Lia huinaz, pargamenak Gauargi eta horekako daneri. Gauargi tabernan izango diez, rasiño pare bat saritxe, domeka baten. Rasiño bi, por cierto, letik. Letik egin dago, Preparautekoek. Letik! Espero dugu ingo bariku eme, barbakoa baten egotie, topera, gustora, disfrutetan, bizi horretarako dau. Eta, bueno, hori txengo da, gure saritxe, ez da? Gauargi tabernan, rasiño bi, domeka. Rabak adibidez. Domeka baten, ez? Bierrek iztu zuen bier, tranquilo itxarte zara. Obai. Edo bai. Baina, bueno, denpora libre bat guzuko izien, Manito pare bat hartu, eta rasiño bi, laixia erratizien omenez, eta Gauargi tabernan omenez. Así que beste barik, sorteon ator kantari oier lehiak eta honetan, oinguen oierrek gatzi pinizku. Nunca te vida. Josetxu, gero ingu grabazio eta gero abestuko eskuzu guri, da epiniku urrengo barikuen, zure abestize. Eta beste barik erantzunek, dagizuen moduen, 6-5-4-0-3-7-9 zenbakire bota, idatziz, zein audizioz, eta beste madozue, asko sobeto, gero eta papeleta gehiago kingo dozuez. Eta beste barik, placer bat zuek irratizien eta telefonuen eta dana lakuen beste aldien eukitxe egaz. Bezarkada bero bat entzule daneri, eta beste barik, urrengora arte. Eskerrik asko. Agorago! Finorrek itxututa nauka, norabide